Arratsaldeon eta ongietorriak gaurko ekitaldi honetara. Made in Goierri zikloa 14. antolatu dugu aurtengoan, eta gaurkoarekin amaiera emango diogu. Bertan hasi ginen antzerki batekin, 5. mailako ikaslei begirako antzerki bat. Gero izan ditugu Teresa Cruz, Fundación Descubre Andaluziko Juntako zuzendaria, bertan izan gendun turismo eta zientziaz hitz eginez. Izan dugu baita ere INE, zuekin zerbait amankomunean badaukena, Iparragirrekin, ez da? 3. belaunaldia edo iritsi da enpresara, eta urten, pozik aurkeztu ditugu horiek. Aurreko ostiralean izan gendun Itxaso Bolinaga, gaztea, 22 urtekoa, bere proiektua aurkeztuz lorteken izenean. Eta gaurkoan, bertan izango ditugu, zikloa izteko, Patxi Albizu eta Pedro Iparragirre. Bueno, askok ezautzen dituzuen, ni baino hobe, baino hala eta guztiz ere aurkezpena inbarko diegu, ezta? Alde batetio, Pedro 51 urte esan dit lan pasau ditula enpresan. Eta bea da, uztartzen duna nolabait 3 belaunaldiak uztartzen dituna. Eta Patxi Albizu, baita ere, zuzendari nagusia, nik zertxoa geixego ezautzen dut ere, ikase izan nolako bere garaian, orduan Patxik ere, 29 urte esan diazuen dituzula enpresan, okerrezpanago, ezta? Eta enpresa bat 3 belaunaldi elkartu dituena. Ez da broma. Jende, enpresa gehiena, familiko enpresa gehienak, 2. generazioan ja, zer ezen gelditzen dira. Eta zuek ja 3. eta gainera zindarrean, eta nik usten dut badala meritua. Eta aurkezteko aukera izango duzu pixka bat, zer egiten dezuen. Nei burua datortzkit, hainbat obra indituzuenak, ez da, alde batetio Anpo, Anpo Zarra, baita ere bururatorkit indarren hemen bertan egin zen ituzten obra guztiak, edo Lazkoko variantea, edo danak ezautzen dugun Jurreko gasolindegia, ez da? Monumentu, edo bien, edo patrimonio, edo izendatua dagon hori. Eta gauza askoz gehiago indituzue. Aipatzen zenutenez, 1200-etik gora indituzue ja dagoeneko. Eta guain daukagu aukera ezagutzekoa. Eta beraz, holtza guztia zeuentzat, eta nahi dezutenean, aurrera. Atxaldeon, eskerrik asko etortzeaten danoi, gaur gutzako egun berezia da. Iparragirre gure enpresa 75 urte ospatzea etorri geha onut. Orduan eskerrak emateizue berriz, etorri zaten nahi danoi. Eta ze izan da Iparragirre. Iparragirre, oain 75 urte, gure aite Jose Mari eta gure osaba Pedro Asegin Olaza lan egiten zuen hor indarren. Eta baten pentsatu zuen bere kontu hastea. Eta gero, nik 50 urte aurten, oso umean itzen, eta hasi nitzeneak lanen. Momentu hasierak zailek eta konplikatu izan ziren. Baina, egia da, harro nagola, eindeun bideekin, eta baita oso gustora, gaurko egunea jau, eta hauen dio lanen seitzen deula. Gero, aitzeneko urteotan, ikaragarrin aldaketak izan dira. Alde batetio, digitalizazioa eta innovazioak, ekarritu ikaragarrin aldaketak lanan eiteko modue. Eta baita, ekarri ditu, erronka berri. Baina guri horren esker, nik uste dut, gure bezero guzti momentu honetan eskainitzen dirula, zerbitzu asko zobea eta kalidade asko zobe goa. Eta horrekatio, nahi dut gure bezero, instituzioak, baita enpresak eta baita partikularrak eskertu, gure gutaz urte hortan konfiantza
eta gukin batea bidea egin duelako. Baina beste gauza bat importantea da, gure enpresan beti personak izan dira importantenak. Bai lehen eta bai oain. Eta gure altxorra, gure ekipoa da. Hasi, obrako peoiatio, ofizialak, teknikariak, administrariak, enpresa osatzen deun jende guztie. Eta egie da, horin lanakin, enpresa sendotu eta hazien deula. Baita egie da, ez daukeula azteik, lehen hau gukin lana induenak. Eta lehen hau lana induenak, beti zerbait jakutsi ziguen, zerbait ikasi genduen eta eskerra hundi eman beharra daukeu, alau gehan tokia, bere lanan esker baita. Nahi nok hemen, aipamen berezi bat, eitea bi langile, Carlos Iraola eta Julian Albizu, izan ziren, pixka bat, lehen hauko nire aitetio zetoztenak, eta guren hasi ziren honekin, honi eakin, hasi ginena, eta egie da, oso umean itzen, hasi nitzenen, eta egie esan da, eskaragarri laundu ziren, bere momentun. Hasi que lehen hau izan dien gure langileie, nire ikusten dut baita batzuk, gure esker hobena. Eta nola ez momentu honetan konformatzen duen ekipo guztie, bere eguneroko lanakin eta bere esfuerzo eta implikaziokin aurrea hor goatz. Lanak, pentsatzen dut, lanak oso ondo inez. Pixka trabatzen balima naiz, sekula ez dut itzein hola publikoan, da barkauko diatzu. Eta gero baita, eta lehen esan dean bezala, oaingo ekipo zako, eskerrak. Eta ezin dut utzire, ezin dut ahaztu, hobeto esan da, gure familie. Urte hauetan, ilusioz eta gogoz, enpresa eraman deu aurrea. Oain hemen dare, 3. generazioa, eta, nik era positibo, nik usten dut, kanbi hori aurrea segituko dola. Egie da, baita, prozesok modernizatzen nahi gehala, eta baita teknologi berrie implantatzen. Eta gure etorkizuanako aurre iteko. Eta, hoxe da, pixka bat preparauta neukena hemen hitzeiteko. Oain jarriko deu, bideo bat ikusten dana, pixka bat, ze gure historie eta esplikako dizuet gero imagenetan ze obra egin deun, ze anekdota batzuk historia egiten duenak, eta lehenengo parte bat nik esplikatuko dut. Eta bigarren partea, gure gerentea dana, Patxi Albizu, esplikauko digu, beake, eta 9 urte, da martze gukin lanean, hasik dauke esperientzi luze bat gukin, esplikauko digu, aitzeneko urtetako historioa, eta baita gaurko egunean egiten ditun gauza berezik lanak errezteko eta lanak aurreatzeko. Eta, hasiko gea bideo horrekin. Baita esan, barkatu, Bideoa nahiko aguro egin beharra izan deu,
eta ikuste ditut hor, Xabi, Mateo, danak hartzea ez ditu izan, baina bakizue persona oso importante zatela gure enpresan. Duela 75 urte, bidaia bati ekin genion. Etzen soilik adreiluz, altzairuz, hormigoiz eta egurrez egindako bidea, baizik eta pertsonen esfortzuaz, konpromisoaz eta pasioaz eraikia. Iparragirre ilusioz jaio zen. Bizi, lan egin eta hazten garen espazioak hobetzeko ametsarekin. Gure baliorik handiena ez da eraikitzen duguna, hori posible egiten duena baizik. Iparragirreren bihotza izan diren eta diren pertsona guztiek beren arrastoa utzi dute. Eraikitzea talde lana da, eta gure taldea, gure indar eta nortasunik handiena. Ez ditugu soilik hormak eta egiturak altxatzen. Bizitzak inspiratu, babestu eta eraldatuko dituzten espazioak eraikitzen ditugu. Proiektu bakoitza konpromiso bat da. Bertan biziko, lan egingo eta haziko direnekin. Ideiak pizten diren lantokiak, jakintza edatzen den eskolak, berotasuna eta duintasuna etxe bihurtzen diren egoitzak, eraikitzen dugun guztia, pertsonentzat eta pertsonekin eraikia da. Iragana zahar berritzen dugu eraikin historikoetan. Eta orainari forma ematen diogu kiroldegietan, museoetan eta eguneko zentroetan. Herritarrak elkartu eta hazten diren lekuetan. Gehien behar dutenentzako harrera eta laguntza guneak sortzen ditugu. Gizarte ehuna sendotuz eta ingurune seguru eta duina eskainiz. Eraikuntza bakoitza behar batetik abiatzen den istorioa da, bizitzarako espazio bihurtzen dena. 75 urte ospatzea ohorea da, baina aldi berean etorkizunari begira hartzen dugun konpromisoa. Berrikuntzaren bidea urratzen jarraituko dugu, iraunkortasunari eta teknologiari ateak zabalduz. Baina, batez ere, pertsonak gure lanaren erdigunean jartzen jarraituko dugu. 75 urteko historia. 75 urteko ahalegina. 75 urte, harri bat bestearen gainean jarriz, Iparragirre gaur den hori eraiki arte. Eskerrik asko, bidaia honetan urratsa egin duzuen guztiei. Eta eskerrik asko, etorkizuna gurekin amestu, eraiki eta biziko duzuenei. Bueno, pixka bat hasiko gea, gure historiakin. Ikusten duzuen fotografi hori dau gure ofizinan aurren, eta da izalgo udaletxe aiten aizienen. Da hor ikusten da, nire aitek beti txapel txikia ibiltzen zon. Zeizekatio, baina beti txapel txikia. Da hemen eskubiko beheko hau. Eta beste die, langileek. Bain dio gaina bakarron bat bizi da. Eta, hori hartu deu logo bezala, esaten dolako, gure pixka gure historia eiten dolako. Hau da hasiera.
Lehen esan dizueten bezala, nire aite, da ezkerrekoa, Jose Mari, ondon nire ama, Maria Mujika, ezkerrekoa da Jose Mari, Iparragirre, ondon dauna da nire ama, Maria Mujika, bere ondon da nire izeba, Ines Iparragirre, eta ondon dauna da Pedro Asegin Olaza. Hori zien lehen esan dean bezala. Bere momentun indarren lana egiten zuen, da erabaki zuena bere kontua lanen hastea. Zien garai komplikatu, gerra ondo nazan, eta gure nire aite eta gazte denbora oso txarra pasatu zen. Nire aite eta soldaduzkan esaten zuen 7 urte ontzala. Eta beste 2 urte berdineko nola zien, berdin. Eta orduan, behar handi eta zien. Eta lehenengo lanak, izan zituen, lehenengo lanak, industrien izan zituen. Eak lehen esan dean bezala, hemen indarren lanen haitu zien, eta gainea lanen hor utzi zueneen, eak anima omen zuen, horko nausi, beti estimauta oten zien, zatio, gero, horko lehen indar zaharra, dana beak eraikitu zuten. Hanpo jartzen da, baina hanpo gero segokoa da. Lehenengo lanetako bat izan zen, Iurreko gasolinera. Iurreko gasolinera, edifizio ikusten dezuen bezala, oso berezie da. Eta baita historitxo bezala, haite kontau bizten zon, obra nortze hiltzela, horko nausie, behasen guztetzala gaina, iguain, bai. Esaten zon, denbora asko pasatzen zola, zatio pentsatzen mentzon ondon petrolea bilauko zola. Orduan ibiltzen mentzan, bere makila txokin, eta esaten mentzion gure haite. Zaitzezu alperrik hor, petrolea horrengoa zure zai. Baina, petrolea gero ongo zan, sobra ere, kamionak eta ibiltzeko. Baina da, edifizio oso berezie, protegituta dauna, eta hor ikusten da, gazte ziela, baina lanak ez ziela bildurrik ematen. Gero, argazkiok die Izalgo plazanak. Lehenengo ezkerrekoa da, lehenengo ostatu zaharra, lehenengo sobra ere, arku gentzituen azpiko, eta gero, gaur egunen daun bezala udaletxea. Gero ondoan, baita, eak hartu zuen edifizio hori, eta hor edifizio eraiki zuen pisu saltzeko. Ezkerrekon da, Hanpon, lehenengo pabelloia gure aitek egin zuen, eta botaregu egin gendun. Mendau Mikel Mujika, orduan hango proiektuan arduradun ezan, eta bere garaien parte handi bat geobota gendun. Eta gaina, akordatzen naiz, sehitzen donanen, naiz fijatu, plaka bat jarri izan, nola lehenengo ura izan zan, utzen nola puskata bat. Eta, eta hanpo eta pabelloio dauke berezitasun bat, ikusten duzuen bezala, dana kurbo die. Kurbo die argik handigok izateko modu. Eta garai hartan, oso inovadorea zen. Eta poza ematen digu baita, gaurko eunen, hanpokoa, ez da hau, baina badare oain dido, garai hartako edifizio. Bada Oizalen, bi baserrin, Ollogranjea badala, besta badau, Lazkaun,
Forjas Larrañaga zangarai baten, eta oain haitu daula musikan grupoko eta ize, holako bobeda badauke. Eta hundina zan, eta eak intzuena zan, Fundiziones de Estanda. Fundizioneko estandako bobedake, gure aite eta osabak eta intzituen. Anekdota bezala, lehen esan deuna, gerra ondoenen, momentu zaila ziela, bobeda hori egiten aizalak, haitu izan du nion, haitei, kamion bat txatarra zeolaan, eta gukin lan egiten zon gallegoan batek ikusi, eta jode, hau da, pieza ona plomada bat eiteko, oain jazte usatzen, baina garai baten plomada asko usatzen zen. Eta plomada hori jaso due, eta hango soldadoran batena. Eman mentzon, sokea txintxilikatzeko, eta soldadora hasi zanen, lertu, eta soldadore hil dimentzat. Zatio zen, gerrako bomba bat, etorri zen atxatarrakin batea. Eta, holako historik, hainbeste urten zehar, da. Gero, eskubiko aldeen, da, indar. Edifizio oain ikusten deuna, horko burdinola, burdinola gainean, dio ikusten die, beheko arkuk, zeon fabrikea. Eta gaina zona hori zen, indarreko fundizioa, gara hartan. Eta, beharra hundik zeren, eta hori, aprotxatzen ziren, lehengo edifizioa. Beheraino botabe, behan gainean eraiki zuen, beste nabe bat. Eta neonik, indarri itzen nahi zen, baitzeneko urte batzutan tokauzita neonei hemen. Hemen, hau, baina ikusten den hau, bizitza ziren, hemen letxeroa bizitzan, beste biru bizitza, eta hola pixka bat desastrauta. Hor zeon indarreko nabe berrie, eta neonei tokauzitan, honen atzekaldeen, eta nabe berri bitarten, bomba sumergibleek egiten zituen hemen indarren, eta egin duen potzu batzu eta zirkuito itxi batekin, bomba aprobatzeko. Eta potzu ondina honetxe edifizioaren atzen zion. Konta dizueten bezala, izan da Amponabea, Estanda Fundizio, Forjas Larrañaga, gaurko unen Forjas de Lazcano, uste dala, ez? Abikola San Blas, eta gero beste edifizio fotografik ez daukeu, baina oso tipiko izan ziena garai hartan industrien zien gainen ude zeuzkenak. Indar, por ejemplo, nabe gehiena zituen losa hormigoiezko eta gainen ude. Esaten zuen, hobeto mantentzen zuela temperatura lan aiteko, eta, aitzenen, inventok. Oain dio, existitzen do, ZBZ zan, hemen behasaingo polideportibo atzek aldeen, errekaz beste aldeen, badau edifizio olakoa. ZBZ zan, indarreko bazien sozio, eta beste jende bat, eta gaurko eunen autorrekambioz Goierri dau. Gero baita, industrikin batea izan zen, eskulana asko behartzen, eta izan zen, migrazio o emigrazio jendea kanpoko asko etorri zen, honutza gure alderdionta lan aitea. Eta zien, zeon ekaragarrin bizitzan eskaxie, oain haitzen dugu gorko egunene, baina ordune sobrare ekaragarri zien. Eta lehenengo
nik akuerdoa daukean abentzat lehenengo etxe bizitzak, Arimasagasti jartzen donora izalgo baserri bat, baserri handi bat, eta ait eta osabak lehen esan bezala parte bat eosi zuen. Eta parte hortan egin zuen pixu, 6 bat pixu, ez da goen bezalakoa, orduan familik handik izaten ziren, eta inkluso lehengo narginan aitzen nion, telebizion, hemengo gazte gasko ez du jakingo, apopilo, eta esaten zon arginanok, bere etxe neukizuela famili zamorako bat, apopilo, dana eskasi ezan, etxeko ekonomia esaten dana, kontribuitzeko. Eta Arimasagasti, seitun betezan jendez. Gehienak kanpotarrak, baina, baita egie da, erritio, puskat, urruti zeola, akordatzen gara gure ume denbora, nola etortzen zien, gure garaiko, baita, ni akordatzen naiz, moto baten, kanbiola, palankat egin zela, nola jute ginen, errenta kobratzea, hau eta, historia. Eta gero hasi zien, horren segidan, izan zuen, gure guraso, papela oso importantea Idiazabalen. Idiazabalen, barrio gehienak, sobre todo guk ofizina dauzkeun pareko, gure aite eta osabak eraikitako die. Eta hor beran jartzen dona, ordainketak izaten ziren, askotan negozio, persona arteko relazio diferente ziren. Eta, baserrita familia handi ziren, izan zen baserrita kalea etortzea, eta izaten ziren negozio klase askotako. Baten diru pixkat, pinudi bat ez da inun, baserri ez da inun, holako negozio klase habituala izan zen gure etxen. Eta, hola zan bizimodue, eta, hola izaten ziren gauza. Eta baina, lehen esan deana, bikuina auzoa gehien aintzuen, eta baita bikuina auzoa dauke pekuliaridade bat. Lehenengo etxe geintzienak diela edifizio oso modernistak. Oen jarri die telak, baina garai baten ziren, ez dakit nola izena don, zatiogu diseinadorek ez gehagu, egiten dugu diseina uste ni uste estilo razionalista, ez dakit oso exactamente, baina ziren edifizio oso berezik. Hau da garai hartako, ikusten dezuen bezala, eta revista santu ez denungo zan, urrutizkina hori, zuei ez dizue batzui sonauko, baina gure garaien bolara baten izan zan. Eta, hori da, garai hartako periodikon baten anunzioa. Eta, hemen berandare, izena jarrita, Ignacio Imazo endio bizia, Pedro Jose Iparragirre zan gure osaba, lehen esan deana hori da, guk oain daukeun ofizina aurrean pixka bat akordatzeko nundio gatozen. Eta gero, izan zan epoka bat, desarrollismo ondia izan zana, etxe bizitza asko eraikitzen ziren, dana saltzen zan, hasi baino lehena da, baina, jau zan, hor goran jartzen duen fetxa hori, 1975, orduan nire hasita lanen horrekati osan delen 50 urte da martzela, baina hasierak ez zela oso errazak izan. Itzenen
umea, bueno, aitek osasun etzon ona izan, da, bueno, eta etorri izan petroleon krisisa. Eta hasi zara nik uste 1974, baina honutza seitun etzan etorri. Tardatu zon, eute paren bat, rekuerdoa pixka bat nik uste tala izan zala. Baina momentu bat alau zan, era bat eroizala. Bai industrie, eta klaro, gugaren entorno hontan, industri ez bado funtzionatzen, etxeak alperri die. Baina, etorri zan krisis hori, baina zeon mentalidade erabat diferentea gaurko eunekoa. Gu langile genduzken, momentu hortan, oain, haitzen da desempleoa, erte, ere, ez da izer, baina ordu nolako gauzai ez zon funtzionatzen. Bueno, ez zon funtzionatzen, funtzionauko zon desempleo, ez dakit funtzionatzen zon. Baina langileekin da nola zan, relazioa hain estue, hori ez zan onartzen urrengo egunen langileek etxea bialtzea. Eta gara hartan lehen esaten dena, bizimodu urte oso komplikatu izan die, zatio geho langile genduzken, etxea bialtzea, ez zigun irutzen, egokie, eta, bueno, euki ginuzten, baten pinu die garbitzen, besteen ez da izeiten, ia arruina hori ginen, egi esan da. Momentu oso txarra pasatu gendun. Eta ni pena bat eukitzen dut momentu hortan bain, zatio gu berriz ezautu gendun momentu honak. Baina gure guraso bere aitzeneko fasea izan zoan krisisko epoka bat. Lehen esan deun bezena, bezero pribatuak, hanpo, baina guraso faltetzen dutenen indarren oso gutxi lan egin gendun. Hanpon asko, jaso nabe berri ampliazio guztik egin gendun, etxegarateko gasolindegie, eta udal txiki inguruetan, udalarrietan, Zegamako udaletxe izan zen, gure kliente importanteenetako bat. Eta ikusten duzuen bezala, lana klase guztitatio indegu. Egin duen Zegamako variantea, Zegamako udaletxeko ondoko plaza, jasoko ampliazio nabe berria, hanpoko ez dakitzan gara hortanoez, baina, bueno, hanpon etxen gendu, eta, bueno, eta gaina izan da gure enpresan helburu ez dakit nola esan, guk ezin lan klase egin izan dute. Gure bezero gabixatzen ziguen, eta igualtzan horretei makina sartu bertzuela, eta beti gure izateko modu bat izan da aldala ura soluzionatzea eta servizio hori ematea. Eta horrekin batea eukideu, jende, lehen esan deuna eta nombraudeana, ingurun, jende oso ona. Bueno, gero krisis garaie, pasatu ziren pixka bat, bueno, gure familiere, seme zarrena euki gendun, da sobrare beti esaten dugu Andrea Tabio, besapen ogikin torri zala. Etorri zan kanbion denbora, baita gure gaztetasun hori, gaztetasuna, heldutasuna ondigo bat aliatu zan, eta, lehenengo gure nire jaiotze etxen, zeon ofizina,
ofizina. Ofizina zan, mai bat eta bisila. Zatio, han, garai batean haitxe hoten zan, da gero ni, han, ez gendukeen inor. Eta gero, jauzan, ofizina, gure jaiote etxetio, geho bizi ginen etxea eaman zan. Eta hori ere da, historian da, ofizina gaur kasi impensablea da, etxen nola okiko zu ofizina. Baina gara hartan, ez zeren komunikazioko medio, obra neon behartzen du, ez zeo noain bezala telefono tiotxein da, nola zate, han funtzionein beharra. Orduan, eune pasatzen gendun obraan, da atxaldean 6etan o 7etan etxea torri, eta lanein behar izaten gendun. Presupuesto kein, o faktura, o lo que sea. Eta gaur bezala ez, ordenadore hogei hoja botatzen izula. Makina eskritzekoa, laua kalko jarri, sartu ura, eta hola izan zan. Baita, lehenengo tekniko izan genduen. Lehenengo teknikoa Patxi izan. Patxi, guen jakorratzen naiz, nola etorri izan gure etxea, lana hastea, lana presentatzea, bere osabaki. Eta, aneon ginen kontutan, eta, orduan hasi izan gukin lanen, eta 9 urte, eta 9 urte. Baina, eta administrari bate bazan, Patxi aurrea xegotio, zan administraria, eta gero Patxi, eta orduan hasi ginen, bakarrik ibili beharren partez, gauza pixka moitzen, ez? Jende gehiago genden, den esan deana, Patxi teknikaria, administraria, hor ikusten deana, maialen hiloba, eta, joku gehiago ematen zon. Baita, denbora gehiago, gauza gehitzeko. Baita, azaldu ziren telefono mobilek. Telefono mobilek, kotxena ematen zen duen, ladrilu baina undigoko pieza. Eta kotxetio zeon, itzein beharra bakarrik. Baina, hori, askotan, oain esaten deuna, pantalla, ez pantalla, ez da izer, gutzako izan zen, ekara garen arreapena. Eta obra juten zinen, hormigoia faltazen duen, por ejemplo, eta telefona jun behar zeukezun, taberna, kuentapasos egin itzeitea, hormigoia eskatzeko. Eta, taberna juten bat zinen, ardoaz genuen, igual. Baina, kafe hon bat, eta, ardo hon bate, bai, zekati bat. Gero etxea juten zinen, eta, telefonoik nola etzeon, eguarditan izaten ziren jamada dana egin beharra, gauen, eta bazkaltzeko denbora izaten zen, beste ginoteko, eta hola izan da gure bizi modue. Eta lehen, enrollau naiz gehiegi, baina anekdota bezala gure guraso eta abialtzea, eta bizi modue nola aldatu dan gura itxeko, lehen kontatu behar non, baina, oain atzaka jugu naiz berriz. Gure aite eta osaba, haizien ordizin, aristrainen txaletan lanean. Ez dakit, bideen losa, o muro, eta izaiten haizien. Eta haizien jartzen, harri losak, kara atatzen zien, eta ura. Eta ze gertatu zen, lanan erdie, egin da zeukelean, kantera itxiziten. Izaren zion kantera bat, etxegaratea iotzen nahi gala, horren gaztelu tabernan ondoan, ezkertxa ego, eta kanterea itxi. Oain ze kristo iten dugu. Lan erdien dugu, eta beste erdie osatzeko, eta kantera hasiko dugu.
da pixka bat ze iniziatiba izaten zone lehengo jende. Eta, bueno, kantera hausi, bi empleatukin, eta, bueno, neoni jundan hau, nire anaion bat igual jungo zan, segura dinamita ostea. Seguran saltzen zan, da utzeon denda bat ultramarinosena, saltzen zuela izeko kartutxo eta dinamita. Hartu kotxea eta dendea zan, gaina lehen honen entera honitzen, kontu hau esaten itzela, Simon hon izena, baina Simon Rufino mentzo hon izena, dendan nausi. Jute ginen hau dinamite hautzi, eosi, eta kotxeen utzi, eta pentsatzen dut, danak herri txikiota, nola gehan ezaunek, bakarron bat tokatzen bazan, bareki jungo ginela ardo bat hartzea, gaina segura herri nahiko txikiteroa zan, pentsatzen dut jungo ginela, eta kotxe ez denola gozan itxita, baina dinamiteatzeon. Gero, aldion baten honeke, aitekin junitzen, kantera, lehen esan dizuena, etxe garaten ioerantzeon, zulo gehiten zuen losa horik etatzeko, baina, bertan zeon kamino, artillero bat gendun, eta gukila nahin zon, Ursoango Jose, gurazan gure artillero, eta, egiten zuen zulo, dinamita sartu, eta bi gizon irteten ziren nazional unoa, bandera gorrikin, eta artillero kornetea jotzen zuen, tiroa ondo irtetzen bazan, ez zan ez pasatzen. Gaizki irtetzen bazan, kamino harriz beteta igual. Haken, hori garbitzen zuenaen, kornetea jo, berriz be. Eta hanpon, ezautu nonik gaitzeneko artillero lanak, guk egin uzten, gaina. Sukaldea eintzaneen, mendin kontraitan, segurako kaminoan kontra. Eta, nire anitzen gaina, bolau zanenan, oain dio, oain ofizina daren toki intzan bizitzak. Eta, handio, lertu betzan, norko sukaldea hori gaiteko. Piskaldia honet, lehen konta behar non, baina, Eta, 1989, ordu arte, enpresa izan zen, persona fiska nire izenen zeon, eta orduan, soziedade limitatu bat eintzan. Gero, oso importantea, 1985 klasifikazio eta obra publika eta lehengo lehiaketa presentatu ginen. Baina hortan presentatzeko garai hartan, den esan den bezala, gauzak asko dara erreztuta. Baina zeon Madriden zeon presentatu beharra, junta konsultiba zenadon baten, eta, dokumentazioa pila bat eskatzen zuen, eta ez zeren oaingo medio zinokin asesoratzeko, eta Gipuzkoan oso gutxi zeuzken, baina, nola bai behintzet, moldatu genduen, eta izan zen, gure enpresako hito bat izan zen. Zatio beste aukera askoz gehiago eman zigun. Eta, zatio ez dizea bisau. Uste nire denbora bukatu dela, eta, bain patxik esplikauko izue, aitzeneko urteon historie, eta gaurko egunen, eta ze eiten deun, eta ze eitea pentsauta daukeun. Egi esan, 29 urte ematek jut, baina gauza asko
beti lanen korrika, eta gauzasko handala gutxi, honen kontua eseri, eta ne honek ere jakin ditut. Bueno, Iparragirren nik nabarmenduko nuke, bera katebegi izan da 3 generaziokoa, modelo badala, estilo bat. Ekintzaia izan da beti, hor kanterana eta kontatu do, erantzukizuna eta konpromisoa balore bezala dauzkena, eta arazoi aurre hartzen diena. Nik usten dut, Iparragirren histori guztin, gehiena gustatzen zaiuna dela ezin da egin esaten digutenen. Orduan emozio horien gapizkat. Nola indaiken. Gure balioa handina pertsona die. Lehen ikusten ditu baitor, Jose, Xabi Zabaleta, danak, langile guztik, pertsonak die gure makinari. Erremintak izango ditugu, hobenak, okertxegok, baina pertsonak hobena dauzku, hori dudik gabe. Berrikuntza eta industrializazioa esaten denen, eta digitalizazioa ere bai, horren atzen beti pertsona gaude. Guk digitalizazioa esaten dugunen, zerra digitalizazioa? Digitalizazioa da, lehen Pedrok bakar-bakarrik egiten zikuna bere libretakin, ordu guztik apuntatu, obra-zobra joan, hori dana prozesatu, etxea joan, horrekin faktura egin, eta nominaz prestatu eta hori dana, gero papelea pasatu zen, eta zer administrarik, eta langileak apuntatu ikentzuten. Digitalizazioa da adibidez, guain etorkine dauzkeu lanen, eta etorkin batzuk hitz egiten justu dakite, idazten ez dakite. Digitalizazioa da adibidez, gure sisteman, pertsona horrek mobilei hitz egiten dio zer egun hortan, eta partea apuntatuta galitzen da. Hori da digitalizazioa. Urte oparoak, 2000-2008, lan asko egin zien, ni jason lehenengo obra adibidez jaso izan nun. Eta hor ikasi nun zertzan hanka sartzea. Eta hanka sartzea literalmente. Zapata bat hormigon rotazion, antzebiltzen veteranok, eta zer honi haien ahun banez. Ikusteko gertu naula. Eta gainen zebiltzen oinez, fondillon gainen. Eta ni fondilloan nun ikusi. Horren hartu nun hankea, sartu nun barru baino. Hanka sartu eta egin behar du. Eta jazta. Eta gure lan egun nintzen baitze. Orduan horregatik, pertsona berri gazten diren da, esaten dut nik ere sartu nun, eta sartzen dut. Arro baita obra publikoan, hor txigidaleko ikusten dugu, museok inguruko, Jose Imer Balandiaren egintzan baita ni alkaten egola, Zeraingo egurren museoa, Lehenburrekoa, museok, esaten ditugu, museok detaileko obra dira. Eta horrek ere balore baduke. Enpresaren aurrerapenak. Lehenengoa mobile izan zen esan dezuna. Nik orduntxe iritsi eta aurrekontu faxakin egiten ziren, faxa pilatu jarri, gero ordenagailu. Hor adibidez, hor ikusten da innovazioan ze hori. Oaingo gaztek digitalak dira. Gu ez ginen digitalak. Eta zu ere ez, eta ordenagailua lehenengo momentutik erosi, mobile lehenengo momentu erosi. Ingen un web horri bat, zoragarria. Argitxukikin da, nola? Oso guztua. Eta gero, bulego, ja, modeloa, Pedrok esan do, egun guztin lanen egon, etxea gonda etxen lan ofiziena etxen. Baina, idea zabalen, bulego berri dagoen ginen. Hor gero izan zen baita krisi bat, danak ezagutzen deuna. Krisi finanziera, etxe bizizana, burbuja inmobiliaria, hor indikadorek hor daude. Azkenen errentagarritasune negatiboa. Negatiboa esan nahi du urte hauetan, enpresan erdik baino gehiago itxintziela. Eta esan nahi du urte horietan, obra publikoa, enpresak aurkezten ziela, tesoreri arazoa zauketelako. Eta aurkezten ziela dirue galtzeko, dirue moitzeko, urrengo obran rekuperatzen zuten. Eta orduan, segurako eskola gogoratzen naiz ni, 30 enpresa aurkeztu ginen. Eta tarten, Sevillako, Madrideko, esatzu, bueno. Ixe. Langilek ere, 17.000-tik 8.000-ara. Hoi da deskapitalizazio bat ikeragarri. Jendei gabe geldiku zen. Eraikuntzara dedikatu nahi zon, jendei gabe geldiku ginen. Eta hor, aurreko krisitan bezala,
hortzak estutu eta esan genuen, bueno, 30 enpresa aurkezten baldin badie konkursotara, eta gu aurkezten nahi baldin bagea, konkurso guztitara, guazen gutxigotara aurkeztea eta hobeto prestatzea. Eta hortarako ekipo egiten jarraitzea. Orduan egitura teknikoa, hor azten joan ginen. Hor daude Angel, Luisa, Aimar, Amaia, inbertsio, pertsonangan asko inbertitu zen. Eta ofitina teknika asko hasi zen. Eta horrekin lortu genuen obra handiagoak hartzea, lehiaketa gehiago irabaztea. Eta proiektu konplexu gotan sartzea. Eta gero da gure altxorra. Guk Iparragirrek izan zen hemengo prozesu industrialen oinarri bat, lehen ikusi dugu, Anpako lehenengo pabiloia, Indarrekoa, Estanda, Goierriko industrializazioan, industria egoteko, industria egin behar du. Hor parte izan zen Iparragirre. Eta orain zer daukegu? Orain daukegu, konfor egoera bat, eta gaztedia, hemen orokortasun baten galdetuko banu, oso gutxi egongo di hemen, beraien seme-alaba edo ezagunen bat, eraikuntzara dedikatu nahi dona. Gehiago egongo die, nahi dutenak Anpon lan egin, edo Indarren lan egin, edo Kapen lan egin, edo gehiago egongo die. Eta hori zailtasun bada. Zailtasun horren ondon, daukeu urte askotako jakinduria da. Gure Jose, ordola, Xabi, Zabaleta o Mateo, Teieria, eta beste asko dauzkeunak, jakinduria daukete. Eta jakinduri horrek asko balio du. Asko. Baina, errelebo arazoa dugu. Orduan, jende gutxigokin berdina edo gehiago egin behar daukeu. Zati obrak egin behar daude, jarraitu behar dauko obrak egiten. Eta horren ekuazioa nola resolbitzen dugu. Lehenengo kualifikazioa handiko pertsonak hartzen. Pentsatu 52 langile gela, eta 52 horietatik 20 dela tekniko edo administrarik. 20. Horietatik 2 eren emakumezko die. Sektoreko zifrakin konparatzen baldin badegu, hor daukezue, zifrak. 40, 8. Guk esaten dugu, ingenieritza handi bagela, eta ez dugu ingenierioi kompetentzia egin nahi, eta arkitektoi ere ez. Gure nahi da, beraien proiektuiek bideragarri egin. Eta egiteko modu aldatu. Orduan, relebo generazional hori mateko, daukegu, Gipuzkoan dagoen eskola bakarra, Lasarten dagoela, eta lankidetza daukegu. Han ikasten dutenak, praktikatara, ate zabal dauzkegu gurekin etortzeko. Ikusi izaten, Iparragirrek nola lan egiten den. Orain eta gero eregitzen jarraitu behar dugu, baina modu berritzailean. Ikusten duguna da, industrien egiten malin badegu, obran egin daitekena, adibidez, estruktura metaliko bat obrara eraman moztu, soldea egin beharren, egin dezagun industrien atorniatuta eta preziziokin. Eta gero obran montatu egingo dugu. Orduan, hor soldeatzen nahi dana dago, ez dago kalean, dago espazio seguro batean, segurazki robot batekin soldeatuko do, kalitatea handikoak izango da. Orduan, gure apostu da, digitalizatu eta prestakuntzarekin, industriarekin batera, eraikuntzako pauso asko industrian egitea. Hori da gure. Baina ez dezagun astu, askotan esaten da industrializazioa, ingo dituzte modularrak, etxe modularrak. Hori, igual Araban, ez da gitxe, horti bera. Baina Gipuzko, hau da Gipuzko, dana beteta daukeu. O etxe dauzkeu, edo errekaba daukeu. Gure apostu da, industrializazioa eta gainera berrikuntzari bideratuta. Orduan, horretarako ze egiten dugu. Pertsona, ekipo tekniko potente bat eduki, ekipo tekniko potentea, eta teknologien inbertitu, atope. Eta hori ikusten zuen Pedro eta Julen, enpresan 3 pilotu dara. Pedro, Julen eta ni. Pedro da nota hobena atatzen zona. Julen da dude gabe piloto hobena. Eta ni dauke tituloa lehenengo drona estrella ununa. Eskaner bat ikusten dezu hor, dronakin guk egiten dugu fotogrametri. Guk guain dela 2015 izan ginen lehenengo enpresa Euskal Herrikoa, Indole guztitakoa, dronarekin operadore bezala homologatu gintuzkena.
Gogoratzen ez behin korreoa behildu zutela Bilbon, Televisión Espainolak, grabatuko genion. Ez, guk drona dauko beraikuntzarako, ez, bideo grabatzeko. Eskanerra erosi genuen, eta eskanerrekin egiten dugu modelo digitala. Eraberritu beharren badugu, eraikin hau eraberritu beharren badugu, eta industria eraman beharren badugu, hemengo eraldaketa, industrien kontrol numerikokin hitz egiten dute, Hitz egiten dute kontrol numerikokin, milimetrotan hitz egiten dute. Beraien lenguaje berdin erabili beharrokeu. Orduan, eskanerrekin egiten den modelo digitala, gero dauko ekipo bat, bimen modelatzen dona eta hori lantzen dona, eta gero dauko industria, eta industrikin harremanetan ari gehan, hori industrien egin gero guk obran montatzeko. Eta obra montatzeko, oso ondo egin dugun pieza hori kolokatu behar du bere pozizion. Ikeako mueble bat bezala da. Ikeako mueble bat, isturtiok irakurri eta inberdo, bestela, nik nire emaztekin apostu egin nun, behin, isturtiok irakurri gabe nik azkarrago montako nula. Eta beha montauzto nobeto, eta nik ja iritsi nintzen petxatzea, Ikeak gaizki egin zola tablero bat, eta ja taladorrekin kasi zulatzen hasi nintzen. Isturtio behar die. Orduan, hau dana ondo egiteko inberdo modelo digitala, modelo gero diseinatu eta gero obrarako ere behar dugu erramienta horiek ibiltza. Eta ja, oantxe bukatzeko, esan, industrin, serien egiteko lehenengo prototipo bat egiten da gero preserie bat, gure obra guztik ja die prototipok. Hasieratik asmatu behar dugu. Horregatik izan behar geha oso zorrotzak horretan. Guk ezin dugu azkagun egin dugun zubie, burnizko bideon ateratzen zanura, trailerren ekarri eta motz gelditu. Horregatik, orain arteko metodoa izan da, luzexeko ekarri obran moztuko data. Ez, gu gain ekartzen dugu, zehatz mehatz neurrira. Eta hola, ez da obran moztu beharrik, eta hoxe, kontatzen nahi gara hau, etorkizune da, bai, baina oraina ere bada. Dauzko esperientzia oso positibo, Tolosako zezen plazaleku, horko berako lehenengo fasean egin genuen hormigoizko lan hau bedanak, eta bigarrengo fasean goikoa mantenituz armaia guztia horko biga guztik aldatu genitun, Elondon. Portugala egun ginen, egurre teknaliakin aukeratu genuen, eta horko egur hori danak etorri ziren neurria ja zerran moztuta. Ez genitun obra eraman da hasi mozten motozerrakin ez. Nun mozten da hobeto tailerren, baina karo, tailerren mozteko behar ez du zehaztasune. Hori da, esperientzi bat, arrakastatxue. Gero dago beste bat, guantxe bukatu deuna, adibidez baita, Museo Oiaso Irunen. Hor ere, estruktura bat egin dugu oso berezie, eta dana atorniatuta dijo. Bukatz, ja. Bi aste. Beste obra bat, izango da, Getariako baita Palazio Zarautz, Elizan ondon dagona, eta hau ere, da obra bat, guk industrializazioa egiten dugu egurrekin, metalakin, instalazioetan, arlo guztitzara eramaten dugu. Eta hemen ikusten dezute, adibide hau. Hau da mekano bat. Guk hemen eraikinek bere paite dauzke, eta bere deformazioak. Hemen paite hau ikusten badugu hau ez da plano perfecto bat. Teorikoki 3 puntu plano bada. Hone dauke ni bezala tripa. Hone dauzke bere deformazioak. Eta horretara egokitu behar du. Orduan, hau da ejemplo bat, piztaka nola montatu genuen. Eta obra hori ere oso arrakastatsu izan da. Azkenen, bukatzeko ja, industriak hizkuntza eta prozesu propioa ditu, industriak elkarrekin ere ez daukete lenguaje berdina, bakoitze bere makina dauzke, bere lenguajea, bere diseinoko makina, eta gure erronka da hauek ulertu eta bateratzea. Eta horretarako urrengo pausoa, daukeuna da, Idiazabalen eraikuntza eraikuntza industrializatzeko zentroa egitea. Horra egin behar dugu, 6 postu jarriko ditugu, bertan egongo dien Julen, Luisa, Eli, Xabi, ingenieroa, arkitektoa, aparejadorek, ezagutza asko dauketenak, eta hori industrikin batea, nahi duguna da, hemen de horra pauso horiek ematen jarraitu. Eta eskerrik asko, Dani. Eskerrik asko. Galderarik balin badokazue, mikrokin egin itzazue.
Segidan, asko berrik ikusten zen baitzaituztet, hementxe izango dituzue patata tortilla batzuk, eta ardo pixkat, eakin itzein, da danon artean elkarrekin egon ahal izateko. Baitare, bukatu aurretio, aipatu, bideoa grabatuta gelditzen dela hau, eta gure YouTubeko kanalean, datorren astean igota izango dezuela. Eta galderak. Bueno, hau ere ikasle izan nuen, Bueno, atxalde hon, lehenengo eta behin zorionak, Iparragirraiz, egizateko lehen Jose Luisek esan duen bezala ez da erreza 75 urte iristea, eta iritsi izaten bezala, eta esplikau dizuen gauzak ikusi ez da, orduan lehenengo eta behin zorionak. Orduan, iraganetaz hitzein duzue, eta bai ikusia iraganen azkenen, da pixkat ondo jondi anekdota ez da ikusteko Iparragirre neurri baten Goierriko historien parte izan da, gazta kontuatzen zea leku emblematiko asko, ez danak hemen gauden danak ez dutzu dituna, Iparragirre parte izan dela, eta orduan Goierriko historia horren parte izan dela, eta oraina ikusten dugu baita ez da, digitalizazioa, industrializazioa, esan dezun zentro berrio ez da, eta ni pixkat negaldere igual datorre etorkizune hori da ez da, hor komentauzu industrializazioan zentroi, argi gehituzago, ni behintze gehituzat, personak zutaba izango diela, etorkizun hortan, baina hemen dio 25 urtea Iparragirrek ziur 100 urte beteko itxula, zenbaki borobil bat, eta teknologia aldaketa handi baten gaude ez da, eta personak zutabe bat izango die ziur, hemen diko 25 urte hortan, asko itzen dizueataz, eta argi dauzuen adeina oso sartuta daula, baina gaude garai baten teknologia asko aldatzen nahi dela ez da, eta industri mailan ikusten nahi geha, teknologia asko aldatzen nahi dela ez da, eta eraikuntzan ez dauke eta besteko argitasunik ez da, ze torri daiken ez da, orduan zuen nola ikustezu hemen digo 25 urteko Iparragirre, baina igual eraikuntza ez da, eraikuntza nola ikustezu gehien bat hemen digo 25 urtea. Ondo iruditzen bazizu, igual, hirugarrengo generazio pasako dio, erantzune? Ni 25 urte naiz egongo, seguramente, eta... Bueno, txaldeon. Oida, ni, Julen Iparragirrenez. Nik eraikinetan da kapio handi ez dut ikusten, egongo danik. Hau da, lehen patxik esan duen bezala, hemen industrializazioa eta prefabrikatuk, eta hemen ez daukau terrenoi prefabrikat, bloke prefabrikatu giriteko, azkenen, patxik esan duen, o beteta dau, o errekea dau, o aldapea dau. Nik ikusten dituten nola aurrerapen handinak, bezeroekiko adibidez oain asko lantzen hasi gea eta aurrera seitune horrekin bai realidade virtualak, realidade aumentatuk, gela inmersibok, ze bidimensiotan planoko jende asko gaitasun espazial autu dauzken bezala, beste batzuk ez dauzkea, eta bidimensiotan gauzak ikustea komplikatu egiten danez, 3 dimentsiok lantzen nahi geha, bezeroia erakusteko hasieratik nahi duen proiektu hori nola gehituko dan. Gero, ze horrek esan duzun bezala, nik uste pertsona izango dela zutabe, baina, eskaladorak ja hasi die, mando a distantziakin, teledirigido tipokok, dronakin lanen nahi geha, exoeskeletok badare jendek karga asko zaundiko jaso alizateko, ergonomi aldean ikusten asko mejorauko dola. Eta gero, industrializazioan lehen hau itzein duen hori ere, lortuko bagenduke, gure guk lan egin daun gremio diferentekin, danok hizkuntza berdine itzein, eta guk dauken proiektu hortan, alik eta gauza gehiena bakoitza bere tailerren egin, eta gero obra iritsi, eta dana ensamblatzea, nik uste etorkizune hortik gungo dela. Beste galderarik?
bueno, bezpadago, esan behar dizuet, sorpresa bat izan dela, Iparragirre eraikuntzak ezagutzea, sorpresa positiboa esan nahi. Bestalde dio, politia iruditzen zait, 75 urte urren hau ospatzea nolabait, ez zeuen lan hasi izan leku beren. Ari gera, zeuen lehenengo lanak egin zen ituzten leku beren, ospatzen 75 urturrena. Oso politia iruditzen zait. Nik uste oso interesgarria izan dela. Hemen dio, 75 urtetara ere borondatea baukeu bertan izatekoa. Borondatea ez da dia, falta behintzet ez da. Eta, bueno, etorkizun opareoa deseo dizugu. Eta oraintxe, besterik gabe, bukatu da ziklo hau, urrin berriro bueltako gaur historikin, oain paken utziko zaitugu, bolara luze bat, eta hementxe elkartzen gera, zerbait hartuz, da elkarrekin itziteko. Eskerrik asko etorri zaten guzti, zen personak zerate importantena.